Miseria, erbestea, gozea, norbere kumeak umezurztegian utzi beharra, konzentrazio esparrua, ospitale psikiatrikoak, minbizia, estatuaren izugarrikeriak, benetan utzik eta bilusik geratzea zer den bere aragian probatu ez duen fanfarroiaren plantak. Haiei ez zitzaien ezer geratu bizitzen jarraitzeko. Bitik bat dio joumana jadadek edo zure eriotzari ies egiten diozu, edo besatu egiten duzu, edo ez. Zein dira bizitzari eusteko jaseko irizpideak? Zer eriotza aukeratuko nukenik? Tren bat itxarotea tunel batean, erraien artean kuskurtuta fetu baten gisa. Titiko aurralez jokatzen baitut, minau, patari erpedun baten antzekoa, sorbaldetara aupatzen zaidanean. Igor Estankonak anemometroa liburuko poema batean metafora argitsu bat eskaintzen du maitasun etxia deskribatzeko. Esaten du, fulanita maitatzea azukrezko dorre batetik salto egitea bezalakoa dela. Azukrezko dorrea maitasun dulze baina apurkorraren irudia. Gailurra hartzen zaiona, norberak garrez eraikitako aldamioaren bidez eta koldarkeriarekin batera ezinak diren arnezak erabiliz. Bata Arrosadun Andreak, akitutako ama bat maite eta gupidetxia izango zen apika, Zabalbide kaleko 9. solairu batetik utzi zion amiltzen bere buruari. Ziega bat edo eskailerak iribil amaibako bat zeukan hark bere baitan. Inola ere ez estizko pinakulurik. Nondik ateratzen du leioaren ertzera ateratzeko kuraia bizitzeko bultzabarik ez duenak? Nortasunez ez egonkorra izango zen agian.